tonoa ematen du. Bai. Ia, ia, ni urduri nago, ia. Hartuko du. Bai, kaixo, Mikele? Bai, nahi. Bai, begira, Itziar Gomez naiz, goazeneko zuzendaria. Eta, bueno, zuke kastinean parte hartu zenuen, ezta? Bai, bai, bai. Bai. Ba, bueno, deitzei zugu esateko, ba, saioa izango zehala, ze iruditzen? Ni? Bai. Bai zea. Ba, bai, ba, bai, tokatu zaizu. Bai? Bai, benetan. Ze? Osa, ia ez dago proba gehiago. Ez, ez, azken fasea iritsi zinen, egia da, bukaeran, ba, bi pertsona egon zinetela, eta azkenean, bueno, ba, erabaki du, ez, bai, ETB-ek, bai, goazeneko zuzendaritzak, ba, zuzeala egokiena. Beraz, zorionak, eta ongi etorri gure familia hondira. Ai, ama, eskerrik asko, ez dakiz esan. Ez, bueno, ba, bain bakizu zure erantzuna izango da, ba, uda gauzua lanean, tarteka postik, tarteka hola, baina, bueno, prest haudezu? Bai. Bai, jo, ba, ni laneako prest, bai, bai, nazki. Bueno, ba, ba, zorionak Mikele, eta belaxe topo ingo dugu, bale? Lanian, eta hori zure arropa, orrazkera, eta dena aukeratzen. Bale, bale, bai, bai. Bueno. Bale. Bale, muxo handi bat, laster arte. Bale, eskerrik asko, eskerrik asko. Agur. Agur.